Hipermartxa egiten hasi baino lehen egokia da beroketa egitea. Goazen beroketarekin. Orkatillak. Biratu alde batera. Bestera. Hankaz aldatuko dugu, puntak gora bera. Birak alde batera. Eta beste aldera. Bale, belaunak. Eta aldakaren flexioa. Berdina beste hankarekin. Bale, berdina egingo dugu, baina atzera. Belauna tolestuz atzera. Eta goazen bizkarra luzatzera berriro ere. Luzatu, atzera eta biribildu gora egin. Luze. Eta gora, gora, gora. Pausu bat eman. Bale, atzera. Eta saiatu belauna pixkat jaisten. Bale. Goi atalera pasako gara. Hartu makillak eta mendi gora. Luzatu besoak. Makilla goian utzi, alde batera, flexioa eta beste aldera. Vale. Ukondoak berotuko ditugu. Baita eskumuturrak ere. Bale. Sorbaldak berotzeko. Kaiak egingo bagenu bezala. Mugitu bastoiak. Aurrera eta atzera. Modu honetan ere enborra. Mugitzen dugu. Bale. Eta goazen lepoarekin, birak alde batera. Eta birak beste aldera. Eta horrela, amaitutzat emango genuke beroketa.